Ama hizkuntza. Ama hizkuntza esaten dugu, hizkuntzak erditzen gaituelako. Erditzen esaten dugu, amak gu egiten gaituenean, guk ere bera egiten dugulako ama. Elkar egitea da erditzea. Antzeko zerbait gertatzen da hizkuntzarekin ere. Hizkuntzak egiten gaitugu, eta guk egiten dugu hizkuntza. Elkarren lekuko gara. Elkarri emanez bizi gara. Hizkuntzak guri eta guk hizkuntzari arnasa eta izatea. Ikasten ari denak ematen dio irakasten ari denari zentzua. Irakasten ari denak ematen dio hiztun zaharrari norabide berri bat. Hiztun zaharrak eman behar dio ikasten ari denari eskua. Denok eman behar diogu elkarri euskara. Euskara da ene ama hizkuntza, baina ama hizkuntza zer da? Ama hizkuntza ez da lehenik ikasten den ura. Ez da amaren magalean jaso benuen ura. Ama hizkuntza da enetzat pentsatzeko baliatzen dugun hizkuntza. Gure arrazoiak eta irudiak nola fabrikatzen ditugun, handago gure ama hizkuntza. Eta posible da, bizitzan zehar, euskara ama hizkuntza bilakatzea. Euskaraz pentsatzen ikastea. Bide horretan zatoztenoi miresmen eta goraintzi. Eta norbaitek esaten baldin badizue zuek euskaldun berriak zaretela, edo euskara ez dela zuen ama hizkuntza. Esaio zuen, zaharra izatea ez zaiola inori gustatzen. Eta bide batez esaio zuen, ama hizkuntza ez dela lehenik ikasten den ura. Pentsamentua sortzen duen bakoitzaren hizkuntza baizik. Herri hau ere euskaraz pentsatuko dugu edo ez da izanen. Hautatzen diogun ama hizkuntzaren arabera dago gure herriaren geroa. Erdaraz mintzaraziko gaituztela, badakigu hori. Herri honek pentsatu beharko du zerbait erdarari buruz. Baina herri hau ezin da pentsatu erdaraz. Herri hau euskaraz pentsatuko dugu edo ez da izanen. Herri bat erditu nahi badugu,
inor erditzekotan ama hizkuntzak erdituko baitu. Oso hunkigarria da, alako plaza hau bete-bete eta ikustea, zuriak, hainbeste jende egondana Baionan, oso hunkigarria da, eta ganera animo handiak ematen ditu jarraitzeko, ezta? Bera behar duguna eta benetan gaurkoan eske posa baino zen dago badirazi. Hunkigarria izan da guretzat, hori eskaintza kilometro bat egitea, eta pose gaude, uste dute horrekin AEKak elkarbizitzarako mezu bat bidele nahi duela, eta zentzu horretan pose gaude. Beroa eta jendetsua bagenekigune izango zala, beti horrela delako, baina behin ere agortzen ez den giro bat, eta behin ere gainbeheran jartzen ez den giro bat. Korrika da Euskal Herrian horrelakoak lortzen ditu bakarrenetakoa, eta berriro ere horrela erakutsi du. Korrika guztiak bezala, unkia, biziki animatua, besta izigarri eder bat delakotz, Euskararen aldeko besta eder bat, kipitatik segitzen dudana, eta orain aurrein transmititzen dudana, beraz bai. Beti da emozioz betetako egun bat, humorean eta euskaraz pasatzen duguna.